Bai, orain garen toki honetan niretzat magikoa da. Eta magikoa historikoa delako alde batetikan eta beste aldetikan historian zehar zenbat gauza egin diren gauden toki honetan. Historian zehar. Ze esate baterako nik uste dut Hondarribia dela amua, arrantzaleak eta laia, baserritarrak. Pues hemen garen puntu honetan, hemen ikuste dut dagola lotura hiria baserritar munduarekin. Momentu honetan ez, orain aparkalekua daukagu hemen, baina historian zehar hemen izan da esate baterako baserritarren lekua. Hemen egondo ziren baratzak, hemen egondo ziren ganadua. Eta hemen batez ere oso garrantzitsua da historia aldetikan hemen ikusten ari garen harriak, hauek ekarri zituzten harri hauek, 19. mende bukaeran, hau egiteko esate baterako arrezetikan. Harri eroriak baliatu zituzten harri horiek onara ekartzeko. Eta gero baitare, Zizurkotik, Arrobitikan itsaso aldean, ekartzen zituzten harri hauek, horma hauek egiteko. Gero, historian zehar oso erabila izan da. Lotura hori baserritarreak hiriarekin lotura hori, argi dagola, baina historian zehar baliatu zuten Hondarribiarrek toki hau gauz askotarako. Hemen egondu zen ganadua, baratzeak, baina baitare hemen egiten ziren dantzak, gazteentzako hau zen toki berezia. Ze igandero nik dakidalez dela 120 urte, gutxienez, onara etortzen ziren irundarrak ere, dantza egitera. Nik dakidanez, hemen sortu zirela ezkontza ugariak. Hemen ziren igandero dantza egiteko tokia, eta hemen baliaten zuten gure gurasoak, pizka bat ondo pasatzeko eta egoteko. Toki hau momentu honetan irailaren 11an erabiltzen dugu baserritarren eguna egiteko, baino begira ze lekutan garen, ze garrantzitsua, hemen ez da egon eraikinik, daukagun eraikin bakarra da kioskoa, 20. mende hasieran egina, oso garrantzitsua da kiosko hori, nor diseinatu zuen eta nola mantendu egin den, hasieran zen kioskoa desmontablia, gero beste gauzak egiteko, baina gero ja egin zuten orain ikusten dugun bezala. Eta onduan dago baitare iturri bat, 1898koa, oraindik urarekin, eta Burnizko iturria oso garrantzitsua baitare. Hasi naiz esaten hau dela leku historikoa, antropologikoa eta batez ere magikoa. Magia azken baten da errealitatea sortzea. Personentzat magia egitea da zure realitatea sortzea. Udalak egin beharko du zerbait. Herritarrekin batera toki honi emateko merezi zuen garrantzia eta merezi zuen tokia alde batetikan historikoki eta etorkizunari begira ere. Gure eskuetan dago azken baten zer egin hemen eta ahalik eta laizterren nik uste dut hobe.